buru gainetik altxatu zituen. Artu ala guardia zibi, entzundakoan. Gero berriz jaitsi zituen oso poliki, hau txandaluz batek agindu bezala. Bifokuren argia jaso zuen arpegian. Karneta emateko, no le parece? Bai ez ez, erantzun zuen tentelki irri eginez eskubatu ekokian bisera gisa. Un poco lejo de su casa para ir a pie, no le parece? galdetu ziotenean, eta esplikaz ezakeela esatekoan ere, Espainiak luzatzen saiatu zen, minbera senditzen zituen arren, irribarrea mantentzen aleginduz. Ja nos lo explicará la comandancia, ¿verdad usted? Así la ahorramos el taxi. erantzi zuen, metrali eta laburraren kainoiaz, lan roberra señalatzen zionak. Atzera begiratu zuen, gauza bera adierazteko andando pa dentro, oiukatuz. Armaren kainoia homoplatoen artean, laugarren horno zoritxarrekoan, amaren ustez, umetako istribu batean, alboraturikoan, kokatu zionaren aurpegia ikusi naian. Ezina gertatu zitzaion, arkaitzetako bidetik, azaldu berria zen autoaren fokuek kontrargitan hartu baitzuten. Salbaturik sentitu zen, Susana linternaren argipera irteten ikusi zuenean, esku bat bekokian jarria zuen bisera gisa ark ere. Gracias por habermelo encontrado, agentes, esan zien eta beraren gana hurbildu zen. Qué tonto eres, pero qué tonto eres, beso artean gordetzeko. Iñaki abaituak alboko guardia zibilari begiratu zion ikaraz, baina hark, kainoia jatsiz Buenas noches, señorita Sansuén.